Txanogorritxu. Kaixo, eta ongi etorri beste yoga saio batera. Gaur, txanogorritxuren ipuina kontatuko dizuet, eta zuek ipuinean agertzen diren mugimenduak jarraitu beharko dituzue. Prest zaudete? Hasi egingo gara. Bazen behin, basoan bizi zen neska polit bat. Bere amatxok urtebetezetan soinoko gorri bat oparitu zion. Hainbeste jazten zuenez, txanogorritxu deitzen zioten. Txanogorritxuren amona oso gaixo zegoen. Horregatik, bere amatxok pasteltxo bat eman zion amonari eramateko. Horrelaxe, amonaren etxera abiatu zen. Txanogorritxu dut izena, amonaren etxera noa, amonatxo ikustera. Amonaren etxeko bidea, zuhaitzez inguratuta zegoen. Bapatean, bidean, otsoa agertu zitzaion. Kaixo Txanogorritxu, nora zoaz saski polit horrekin? Amonaren etxera noa. Amatxok tarta goxo bat egin du amonari emateko. Begira, lasterketa bat egingo dugu. Zu joan zaitez bide honetatik motzagoa da eta. Ni beste bide honetatik joango naiz. Beno, nire bidea oso motxa denez, lore batzuk hartzeko denbora izango dut. Ze usain goxoa duten lore hauek. Otsoa bitartean, korrika amonaren etxera joan zen. Eta iritsi zen amonaren etxera. Zein da? Txanogorritxu naiz, tarta goxo bat ekarri dizut. Sartu, Txanogorritxu. Otsoa amonaren etxean sartu eta... Amona jan zuen. Biskor, amonaren erropa jarri zuen, eta ohera sartu zen. Handik pixka batera, Txanogorritxu amonaren etxera iritsi zen. Zein da? Txanogorritxu naiz. Sartu. Amona, ze begi handiak dituzun? Zu hobeto ikusteko. Amona, ze belarri handiak dituzun? Zu hobeto entzuteko. Amona, ze hau handia duzun? Zu hobeto jateko. Lo gure dago orain gure otsoa, eta lo hartu du ohean. Inguruan, ehiztari bat zebilen. Amonaren etxean zerbait arraroa entzun zuen. Etxean sartu eta poliki otsoaren sabela ireki zuen. Eta Txanogorritxu eta Amona sabeletik atera zituen. Eskerrik asko ehiztari, mila esker. Amona eta Txanogorritxu oso nekatuta daude. Eta lasaitzeko tartetxo bat hartu dute. Hartu arnasa eta bota. Hartu eta bota. Imaginatu sabelean puxika baduzuela.
Puztu puxika eta gustu. Puztu eta gustu. Gaurkoz amaitu dugu, hurrengora arte!